Eguerdion, 2022ko azaroaren 18 dugu gaur, eguerdiko 12ak, eta Adunako hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspena hasteko zerbitzu kontratazio bitartez esleitzeko kontratazio prozeduraren ze sobreirekirari ekingo diogu. Dakizuen moduan, aurreko ostiralean, hilaren 11ean, B sobraren irekierari ekin genion, eta teknikari irelazio egizkien dokumentuak balorazitzaten. Hemen dago? Bai. Ostras, vale. Txore, momentu bat. Goikoa, barbaziak. Hori da. Udal teknikariek txosten hau eralazi digute, eta honen arabera bi enpresen arteko sailkapena honako da. Soroa enpresak lortutako puntuazio osoa 31 puntu, eta Irirrama enpresak lortutako puntuazioa 53 puntu. Hau esan bezala, B sobre irekierari dagokion puntuazioa da, eta gaur hau oinarri hartuta C sobre irekierari ekingo diogu. Formulei dagokiena. Identifikatu.
Irigrama kooperatiba elkarte txikiak aurkeztutako dokumentazioa irudiko dugu. Modelo de oferta de criterios valorables en cifras o porcentajes. Eta hemen irigramaren oferta. Bakarri dago, ez da puntuak. Eta zoroak, aurkeztutakoa. Zerria bat. Banaka, igo ditu, bestiak dena batea. Ziurtagiria, Irati Labaka Garmendia, sekretari, hau egindako lanen ziurtagiria. Eta hor zip jartzen duen horretan ematen baina ez ditu denak ziparean jitxiko... Baina lagunak ere iritzitut. Ja. Eragin linguistikoaren ebaluazioa. Titulua, Pedro Izaskun Perez. Titulua, Miguel Ángel Erazabarbetia. Eta bosgarren anexoa, hemen egindako oferta. Honekin hirugarren sobrerik erari amaiera ematen diogu, eta udal teknikari zaizkie dokumentazioak balora ditzaten. Eskerrik asko bertaratzatik, eta honen emaitzak datozen egunotan helaraziko zaizkizue. Beste bat arte.